Bai, aurrera. Kaixo. Beitu. Heldu da. Bueno, egindako lan guztiaren ondoren, ze ondo. Bazen garaia, bai. Zelako lan egin dugu, Kaixo. Hombre! Beitu, aurrera, etorri! Kaixo. Notizian bat daukagu, berri bat daukagu. Beitu zer jaso dugu, beitu. Jasangarria garenaren ziurtagiria, beitu. Zer pozik ez da? Zer gertatzen da ba? Baina karbono aztarnaren txostena du da. Desastre bat. Zer da? Txostenak esaten dagoen lez, gure ikastolak 383,4 tona CO2 atmosferara isurtzen dauz. Horrek suposatzen dau pertsonako 219 kilogramo CO2 isurtzen dugu zala atmosferara. Bandera berdea izan arren asko kutsatzen dugu. Gure arazo nagusia garraioa da. Eta gainera txostena ez dago zorik. Gehiago kutsatzen dugu. Gure aztarna ekiditzeko 96 hektaretako baso bat landatu beharko geunke. Euskal Herriak begoniazpi beste kutsatuko baleu 574.000 CO2 tona isuriko leukez atmosferara. Arrazoi osoa daukazue, hau desastre bat da. 2018-2019 ikasturtean, gure ikastolak bandera berdearen errekonozimendua errenobatu egin eban. Baina horretaz gain, bestera bateko informe bat eskatu genduan, CO2 isurketen txostena. Eta emaitzak oso kezkagarriak izan dira. Gaur egun esan daikegu gure erakundea ez dela bat ere jasangarria. Hori dela eta hasiera baten aurrean gagoz. 2020-2030 agenda osotzeko hasieran gagoz. Gonbidatzen zaituegu ikasle, irakasle eta familia guztioi hemendik aurrera hasten dugun bideo honetan parte hartzera. Benetan ikastola jasangarri bat lortu degun. Guk gure burua neurtu dugu. Zuek zuena neurtu duzue? Begoñazpi ikastolako 2020-2030 agenda sortuko dugu eta laster martxan hasiko gara. Guk ikastola bezala Eusko Jaurlaritzak deklaratutako emergentzia klimatikoagaz bat egiten dugu. Gure ikaslei egoeraren berri eman ostean, martxan jartzeko momentua heldu da.